Bazenekien tokiko energia komunitate bateko parte izatearekin ingurumenari laguntza emateaz gain zure elektrizitatearen faktura modu adierazgarrian murrizteko aukera duzula? Gaur azalduko dizugu nola. Gure energia komunitatean zure udalerrian sortutako 0 kilometro eguzki energia aprobetxatuko duzu plakak zure teilatuan bertan egongo balira bezala. Obra egiteko premiarik gabe. Gainera, zure argiaren faktura optimizatzeko aholkularitza pertsonalizatua eskaintzen dizugu. Eta nola funtzionatzen du? Zure komunitatean sortzen duen energia ez duzu ordaintzen. Horrelaxe da. Unean bertan kontsumitzen duzun plaketako energia deskontatu egiten da zure fakturatik. Adibidez, 350 kilovatio ordu kontsumitzen baduzu eta zure plakek ehun ematen badute, aldea baino ez duzu ordainduko. Merkaturatzaile batzuen fakturetan aurrezpen hori ikus daiteke, komunitateak negoziatzen dituen haietan bederen. Badira identifikatzen zailagoak diren beste batzuk, baina ez kezkatu, horrek ez du esan nahi autokontsumitzen ez zaren ikari. Beti izango duzu gure aplikazioan hori begiratzeko aukera. Gainera, sortu eta kontsumitzen ez duzun energiak zurea izaten jarraitzen du, eta zure hornitzaileak konpentsatu egiten dizu. Fakturan, soberakinak kontzeptuarekin ikus dezakezu. Bertan, kostu bat batu beharrean, kopurua kentzen da. Hori bai, ez duzu autokontsumitzen arituko bazina bezain beste aurrezten. Horregatik, ahalik eta gehien aurrezteko, egokiena energia sortzen den unean bertan aprobetxatzea da. Eta behar dudan gainerako energia? Saretik iristen jarraitzen du. Komunitateak zure ordez negoziatzen du urtero, eta bi tarifa eskaintzen dizkizu. Bata finkoa eta bestea aldakorra, gehien komeni zaizuna aukera dezazun. Lasaitasuna ziurtatuta. Era berean, komunitatean kontsumo pikoak begiratzen ditugu eta potentzia doitu egiten dugu soilik beharrezkoa dena ordain dezazun. Azken urtean argia joan ez bazaizu, dagokizuna baino gehiago ordaintzen ari zarela adierazten duen seinalea izan daiteke hori. Dirudiena baino ohikoagoa da. Gainera, aplikazioari esker, zure kontsumoari buruzko xehetasun gehiago izan ahalko duzu, eta horrela sortzen duzun energia kontrolatu ahalko duzu. Horrela ahalik eta etekin handiena aterako diozu. Tokiko energia komunitatean zuk duzu zure energiaren kontrola. Zure fakturan aurreztu egingo duzu eta etorkizun jasangarriago bat eraikitzen lagunduko duzu.